Gezur harrigarri bat egiazki gertatu dena. Euskal Herrian ekoiztua izan den filmunek Enrik Markoren bizia kondatzen du. Katalandarunek nazien konzentrazio zelai batean deportatua izan zela kondatzen zuen eskandalua piztu aintzin. 2005 urtean, historialari batek deskubritu zuen etzala inoiz egon konzentrazio eremu batean, ezta. Atentzitzen diguna da, beak nola reakzionatzen duen gezurra deskubritzen denean, ezta. Jende gehienak, ez dakit, ies egingo zuen, eta beak kontrako egiten du. Beak juten da medio guztietara bere errealitatea kontatzerat. Verá, Enrique, he encontrado información delicada sobre usted. ¿Cómo? Sé que está mintiendo. Pelikulak ere badu parte bat thriller moduan edo dokumentzat horrela sentitzen dugu, baitere drama familiar bada, azkenean bere familiak ez zekien gezurretan ari zela eta horrek ematen du dramarako jokoa. Baina baita ere da pelikula historiko bat. Jon Garaño eta Aitor Arregiren filmunek sari anitz eskuratu ditu Espainian eta maiatzean aterako da ofizialki Frantzian. Baionako Atalant gelan programatu dute Rencontre sur les Docs festivalaren kari, 21. edizioa abian da gaur. On a choisi de mettre en avant le jeune cinéma espagnol, en lien évidemment avec le cinéma basque. On a une quinzaine de films qui sont programmés, avec pour la plupart des films qui sont inédits ou des avant-premières. L'idée c'est vraiment que ça soit un espace il y a un moment d'échange avec pas mal d'invités qui sont présents, réalisateurs. Doketan topa festivala igande arte Atalant Zinemagelan.